emakumeen indarkinen nazioarteko egunaren harira flashmoba egingo da gaurkoan Tolosan. Azalduzu pixka flashmoba gauza abestirekin egingo den, nola egingo den? Pirritx eta Porrotxen Bigere Zigorri abestiarekin montatu dugu koreografia. Udaberri dantza taldea, Lorena Ortidezarat eta nire artean indegu koreografia. Eta pixka eta helburua da jende gehienak parte hartzeko eta horregatik koreografia indegu alaia, baina simplea, erresa dela ikasteko eta jendeak nahi badu gaine bai animatzeko, ze irakasleak gora neongo gea laguntzen. Nola aukeratzen da abestia horrelako egun baterako? Bilerak inditegu hau den antolatzeko eta gehien bat berdintasun eta gazteriko teknikariak izan zian okurritu zitzaiena musika honekin egitea. Esan dugu erraza dela edo nork egiteko modukoa, nora animatzen da horrelakoetan parte hartzera? Dantzai gustatzen zaien ikasle guztiz, dauzkagu hemen euskal dantzako, ballet klasikoko eta funkiko ikaslek, eta gero badakite baita usabalen zumba eta olako kirolak dituztenak baita animatu diala. Zaila ez da koreografiak asmatzea horrelakoetarako? Gu ohituta gaude koreografiak asmatzen, orduan, ez zaigu oso zaila egia esan. Zer ezan behar da kontuan koreografia osatzeko? Gehien bat, nola ikusten dana gehien bat da goikaldea, besoketa asko moitu behar diala, eta ezin du izan oso zaila, ze helburua da hemen jende gehienak parte hartzea, eta orduan ezin ditugun oso pauso zailak. Koreografia, flashmobak, dantzak, gerozta modan jartzen ari dira horrelako gozak egitera. Gerozta jende gehiago animatzea, gazteak atzetik baldatuz horrelako gozetan animatzeko? Hau hasi ginen orain dela 3 urte antolatzen, eta ikusten da urtetik urtea jende gehiago hartzen duela parte.